Bale. Bueno, arratsaldeon eta ongitorriak beste saio interesgarri batera. Gaur gurekin Ane Lekuna, doktorea artearen historian, fakultatean lan egiten du Leioan, bai, arte ederretan. Eta, genero narratiban lan egin duzu, bai, Euskal Herrian. Eta politika eta kultura ikertzen duzu, hori da zure hildo nagusia. Bai, nahi duzunean, ongitorria eta eskerrik asko etortzaren. Bai, eskerrik asko zuei. Berrente fokoa da. Orain, atentzio dana zurekin. Bai, berrepente. Bai. Gainera, mikrofono honekin ez. Bueno, ez dut aipatu, barkatu, senditzen dut, ze saldu nahi dute gure izlaria gaur. Santelmo Museoan eman ditu hitzaldiak, Artiumen, egon zara leku askotan. Bai, publikatu ditut gauzak aldizkarietan, eta baita ere liburuen kapituletan, bai. Orduan, dakagu izlari puska gaur. Mi eskerkinak. Bai. Eskerrik asko bainat, bai hau posible egin duten guztiei, eta batez ere zuei etortzeagatik. Etortzen izan autobusen pentsatzen ia norretorriko zen, ez? Hodela dena Gabonen ostean nahiko ja saturatuak. Orduan, eskertzen dut benetan asko, eta deus, hasiko nahi. Bale, mi esker. Benetan ere helburua da, inorrez aspertzea, eta esaten nien, obeda, motza eta ez dakit pare bat ideia ez dakit interesgarri edo behintzat, olakoak pizten dizkigutena, pixka bat konpartitzea eta gustu horrekin ateratzea, beraz, hori da helburua, inorrez aspertzea. Beinatek esaten zuen bezala, nik genero ikuspuntutik egiten dut lan, eta zehazkin, ator pixka bat kontatzera, ez da beharrezko beinatek promozio egitea, ze pixka bat autopromozioa egingo dut ikusiko ez duten bezala. Orokorrean nator, nire tesia izan zen hori pixka bat esplikatzera, pare bat ideia, eta, esan dakoa. Pixka bat, elkarrekin ere bai gauza batzuk ere konpartitzera. Ia, horri, ez? Izenburuak dion bezala, gure abia puntu izango da Euskal Herriko artearen historia feminista baterantz, baldin bagoaz edo, nondikan hasi gaitezkeen, eta zer suposatzen duen galdera horre berak. Orduan, tira, agian norbaiti ezaguna egingo zaio, baina besterik gabe, kontatzen denean artean historiaren kritika feminista bat egiten dela edo, pixka bat abia puntu bezala ere, ondo dago aipatzea Linda Noklinen izena eta izenburu provokatibo edo honekin egin zuen lana, zergaitik ez diren izan emakume artista bikainak edo esaten zuen berak 71ean, eta hori nolabait ulertzen da dela kritika feministak artearen historiaren esparruan egiten duen lehenengo aurrera pausoa edo. Eta beraz, nolabait nik planteatuko dudana da, guazen galdera horiek berrikustera, ere berriak ere planteatzera, baina Euskal Herriko testu inguruan. Hau, pentsatuko dezuten bezala, dator nolabait, paraleloan, mugimendu feministak edo, bigarren olatua deitzen den horretan, kaleetan eta planteatzen zituzten galdera berdinak edo, artearen historiaren esparrura eramatea edo. Orduan, planteatzen dizuet alako berak aipatzen zituen alako ideia nagusi batzuk, seguro guretzat jada badirenak ezagunak edo ez hain berriak, baina, garrantzitsuak direnak azpimarratzeak, inkluso ikustea ze aditz mota erabiltzen dituen berak. Berak esango digu, Noklinek besteak beste egin behar dena dela hipotesi naturalak, kotomilen artean jarriak, alegia naturaltzat ditugun horiek, zalantzan jarri beharko direla, beti kontatu zaizkigun historio handi horiek, maiuskulaz idatzitakoak, horiek arakatzea, horiek nolabait berrikustea. Eta ustezko gertakari horiek, zeharten historia, baina kendu artea, historian ere bai, badakigu azkenean narrazio batzuk direla, eta narrazio horietan badaudela puntu importanteak, puntu ez hain garrantzitsuak, adibidez, datak zelako pixua daukaten gure memoria kolektiboa osatzerako orduan, gertakari ideiarekin hori egongo zen pentsatzen, itoak, olako data markatuak. Orduan, hoien oinarri mitikoak edo, nolabait goazen berrikustera, goazen arakatzera, eta horiek bistako egitera. Bistako egiten ditugunean, alako ideia natural hori edo, bihurtzen da derrepente zehozer eraikia, zehozer nolabait ikusi dezakeguna badaukala partzialitate puntu edo ideologikoa
Orduan, besteak beste, ikusteko hau praktikara nola eraman dezakegun edo jartzen dizuet adibide bat, ezagutzen baldin baduzue segur ez dela halako sorpresazkoa, baina bestela beti iruditzen zait polita, ez? Nolabait, efektua edo sortzen duelako. Seguro irudi hau, baina baita ere beste batzuk ere ekartzen baldin baditut, ez? Halako, Venus paleolitikoen irudi ezagun hauek, ez? Nolabait gure mendebaldeko historian edo erakutsi dizkigutena garrantzitsuak direnak, ez? Bertako kultura, baina baita ere mitoak, baina baita ere praktikak ikonografia hauekin lotu direlako. Eta beti ere planteatzen den galdera nagusietako da zergaitik errepikatzen diren halako volumenak, zergaitik emakumeen gorputzak dauzkaten, hori da, halako forma errepikatuak. Ze oinarri edo ze esaten digu honek garaiko momentuari buruz, garaiko praktikei buruz, garaiko pentsaerari buruz. Orduan, jakingo duzuen bezala, beti ere esplikatu zaigu modu natural eta itxuraz oso neutral batean, harlako inkluso gaur egun bazakitez, iak sortzen dituen irudiak ere bai erreparatzen baldin baditugu, beti ere irudi hau sortzen zaigu buruan, ez? Alegia, halako pertsona hauek, nolabait beti ere gizonezkoak direnako bazuloetan marka hauek egiten dituztenak, eta beraz ere Venus hauek beraiek egingo zituztela esaten zaigu, eta aldiz emakumezkoak egongo zirela zaintza lanetan, ez? Alegia, ideia hauek oso naturalizatuak egon dira historia osoan zehar, eta nolabait, etorri ziren adibidez bi ikerlari hauek, Catherine Hodge eta Leroy McDermott, 86an, eta planteatzen dute hipotesi desberdin bat. Zein da hipotesi hau? Irudiek seguro pistak ematen dizkigutela. Beraiek planteatzen dute hipotesi posible bat bezala, ez? Beraien abiapuntua ez da esatea hau horrela da, baizik eta goazen galdetzera, ia zergaitik hau ez den posible, ez? Zergaitikan kontrakoa bada zeo zer, naturala zeo zer, fidagarria. Beraiek esango duten hipotesia da, nolabait emakume batez ere haurdun zeuden emakumeak beraien buruak begiratzerakoan, ez? Nolabait beraien ikuspuntuak zeukatela halako, enkajatzen zuela edo, lehen ikusi dugun Venus hauen nolabaiteko proportzioekin eta halako formekin. Orduan, begira zelako paradigma aldaketa, ez da? Nolabait, aurretikan genuen ideia fijatu eta naturalizatu hau zela gizonezkoek osatzen zituztela pieza garrantzitsu hauek, eta aldiz planteatzen duten ikerlari feminista hauek da, bagian ez, ez? Agian, hau sortzen zituzten pertsonak emakume haurdunak ziren. Orduan, nolabait, iruditzen zait ideia potente bat ikusteko, perspektiba feministak zer egin dezaken hartan historian, ez? Dela, erabat, galdera berriak planteatu, eta ustez, naturalak eta egiazkoak ziren ideia horiek, bankaz gora jarri erabat. Zakit galdetzen dizuet, enkajatzen dizuen hipotesia hau edo, ez? Baina, posible bat, ez, aukera ireki bat zalantzarik gabe izan daiteke. Orduan, jakina, artearen historiako ideia asko landuko ditu Linda Nuklinek bere testu fundatzaile honetan, eta besteak beste ideia praktiko bat edo jartzeko esango dugu artearen historian badaudelako irizpide edo elementu esango dugu fundatzaileak, ez? Disiplina horretan oinarritzen delako. Eta besteak beste izango da, teknika batzuk ustez garrantzitsuak direla edo beste batzuk baino. Orduan, ideia hori pixka bat begiratuta beste adibide bat jartzen dizuet, ez? Kasu honetan, mugituko gara 20. mendera, hau da Bauhauseko testu inguruan egiten diren bi pieza, Alemaniako testu inguruan diseinu gintzan eman zen halako garapen eta benetan egoera berri eta inobatzaile bat. Eta bertan ikusten dugu koloren inguruko hausnarketak egiten direla, geometrizazioaren inguruko ikerketa formala ere abiatzen dela, eta hemen daukagun jokoa zera da, ez?
ikusten duzuten bezala planteatzen dizizuet bi artelan oso antzekoak zentzu formalean, beraien ikerketa nolabait abiapuntu berdinetik edo abiatzen delako, zein da ikusi dezakegun paradigma? Bueno, bata da Josef Albersena eta beste da bere bikotea eta artista zen Ani Albersena. Bat da tapiz bat eta bestea da pintura bat. Orduan, hurrengo planteamendua zera da, bi ikerketak maila esperimentalean berdinak diren aldi berean, Josef Albersen pinturak badaukate inkluso museo propio bat, eta Ani Albersen lanak azkeneko urtetan baina izan da erabat ahaztua eta ulertuta bigarren maila artistikoko piezak bezala. Orduan, ikusten dezuten bezala, artearen historian planteatzen diren halako hito hauek, ikusten baldin baditugu ikuspuntu feminista batetikan, erabat hankazgora jartzen zaizkigu, beste adibide berdintxu bat, Guntal Stolzen tapiz bat eta Paul Kleeren pintura bat, Paul Klee inkluso seguro igual izenez ezaguna egiten zaigula, Guntal Stolzena bagian baina izan daiteke ez. Orduan, esan dakoa, halako ideia batzuk, ideia hauekin hasi nahi nuen, esan dakoa, zalantzan jarri eta ondoren ageriko egin, bi ideia horiek, nola guazen hankazgora jartzera eta hori mai gainean jartzen dugunean, bistako egiten da, orduan, partzialtasun hori ezin dugu jada izkutatu, zeo zer egin behar dugu inkomodoa den elementu horrekin. Orduan, hau guztia nolabait gure kanona begiratzeko, kanon hitzak badauka puntu hori, norma sartzen dena erakusten zaigu garrantzitsua dela, eta garrantzitsua dena da kolektiboki eraikitzen duena gure memoria. Orduan, esan beharra daukat, nik begiratuko dudala kronologia zehatz bat, eta hau da orokorrean 50-etikan 60-erak, 60-eko tarte horretan mugituko gara. Ze, hau da betikoa, tesi bat hasten dezunean, mukatu behar dezulako, baina beste justifikapen ere izango zen nolabait nik konsideratzen dudalako ondoren etorriko diren garai artistikoak, Euskal Herriko testu inguruan, abia puntua bertan hasten delako, Dela pixka bat, frankismoan gaude oraindikan, baina momentu horretan hasteiko da adibidez Arantzazuko basilikaren proiektua, bertan egon ziren besteak beste Oteiz, Atxillida, Basterretxeak hauek elkarrekin lehenengo aldiz lan egiten, eta orduan badauka punto mito edo hitoak bertan hasten balira bezala. Esaten genuen, hitoek markatzen dute memoriaren punto altu eta bajoiek, beste momentu garrantzitsu bat esango zaigu dela Euskal Eskolaren mugimendua. Izango da proiektu bat, hemen ere horretikan esandako artista horiek aurkituko ditugu, besteak beste Atxillida, baina baita ere, eta ia garrantzitsuena dena izango da Oteiza, baina baita ere Basterretxea, Sistiaga, Zumeta, ezagunak egiten zaizkigun artistak, ezta? Eta, Euskal Eskolaren mugimenduaren ostean, nolabait logika hau jarraitu eta ados baldin bazaudete, esan dezakegu badagoela halako puntu eta final edo puntu eta nolabait mozketatxo bat narrazio horretan Iruñako topaketekin. Hau, 72an gertatu zen, eta nolabait ulertzen da, eta horrela esplikatzen dute, historia hau, esango dugu eraiki edo kontatu zuten historialariek, bertan, ordurarte egon ziren artista ezagun hauen, azkeneko tentaldi modura ulertu zelako, bertan egon ziren eta parte hartu zuten erakusketa bartean, orduan beraz, ikusten da esan nahi dudana, hasiera bat, garapen bat eta bukaera bat dagoela esan digute. Esan digute. Orduan, nik hau guztia ulertzen dut nola bat eraikuntza bat bezala. Honek ez du esan nahi bertan emandakoa ez denik garrantzitsua gure memoria historiarako eta ez da gutxiago ere, Ni natorrena nolabait planteatzera da, gaur egungo ikuspuntu kritiko batetikan, ze galdera gehiago egin ditzazkegun, eta ze memoria gehiago nahi dugun ere bai eraiki gure etorkizunerako. Besterik gabe, da pixkat pentsatzea, ez da garai hortako pertsonei zeo zer berria eskatzea, baizik eta gure gaur egungo gizarteari eskatzea zera, galdera berri horiek. Orduan tira, hau baldin bazen planteamendua, alegia, narrazio hori existitzen da, kanon bat da, abia puntu bat dauka, garapen bat, bukaera bat.
nola lotzen da hori genero markarekin, ez? Edo ikuspuntu feminista batetikan, non orkidetu dezakegu, genero sesgo hori, ez da? Orduan, galdetzen baldin badizuet, historia nola idazten den, edo historia nola eraikitzen den, seguro, hola taldeka egingo bagenu hau ariketa madura, aterako zirela, jente desberdinak, edo espazio, edo, aktore desberdinak, ez? Besteak bestek, literatura, legia, idatzizkoa dena. Eta horrela, pixka bat dena guzti hau laburduko dut, ez? Oso modu gainazalezkoan azalduko dut, baina jakina esaten baldin badugu 52, 60ko hamarkada horiek aztertuko ditugula, pentsatu behar dugu garai horretan gertatzen zen hori noiz idatzi zen, ez? Eta nortzuk. Orduan, hortan aipatu dezakegu adibidez Kapero Txipiren kasua, besterik gabe jakiteko adibidez erbestean, bai hasi zirela gauza hauez kontatzen, ez? Oraindikan, Estatu Espainiarrean ezinezkoa zen momentuan. Alegia, gure memoria historikoan, erbestek ere paper garrantzitsua izan zuen, ez da? Ondoren edo etorriko zaigu, seguro denei ezagun egiten zaigun, Oteizaren parte hartzea, ezinbesteko pixua izango duelako kontatuko den narrazio hortan. Bai zentzu onenean, ez, berak nolabait badagoen utxarte bat edo betetzen duelako, baina baita ere bertan aurkituko ditugun elementu zera ez, maskulinoak eta androzentristak ere ordutik hasten direlako. Zehazkiren ez pentsatzen kueskotan duen baliburu famatuan, hau 73an. Baina ondoren pixkanaka hasiko dira, ez? Eta inkluso aterako da arte basko edo pintura baska, holako terminologiak hasiko dira pixkanaka erabiltzen, inkluso frankismoan egon, ez? Hor badago holako tirabira bat askotan bintzatzen dugula euskal terminoa ezin zela erabili edo, baina ez da horrela guztiz, ez? Erabiltzen zen, baina jakina zeozer gaur egungo igual beste matiz batekin edo. Baina tira guzti esateko, pixkanaka hasten dela kontatzen, zera 50, 60, 70ko arteari buruz, baina zehazki hau hasiko da esango dugu markatzen edo trantsizioan. Hau da, trantsizioan izango da nolabait orduko arte historialariak, gehiengoa gainera belaunaldi berri bateko historialari gazteak izango dira, eta badaukatalako konpromiso bat, ez da, beraien lurraldeko arteari buruz idazteko. Orduan besterik gabe ideia horrekin geratzeko, ez? Trantsizioko alako anabasa eta atmosfera nazi horretan hasi zen finkatzen eta idazten pixka bat aipatzen dugun historia ofizial edo historia finkatu hau. Besteak beste Ana Maria Guasken liburu hau bada inkluso 2018an berriro editatu zen, ez? Esan nahi dut, liburu potoloak dira, asko historialari hauei da unibertsitatean sartzen dira, beraiek esaten zuten horrek bazeukan pixu instituzional edo ofiziala, ez? Baina tira, esan dakoa, pentsatzen baldin badugu historia nola sortu idatzi eta instituzionalizatzen den, beste bide batzuk ere badaude. Eta euskal testu inguruan zehazki kontatutakoa dela nola kontatzen da 50, 60, 70ko artea, besteak beste, seguro ere ezagun egingo zaizuela ikonografia guztia hau, ez da? Dela, inkluso gaur egun ere bai oso presente ditugun ikono eta ikonografia batzuk. Zergaitik, ia esan beharra ez dago, ez? Justo kontatzen ari garen historia hontan, protagonista paper hartuko duten horiek, esan dakoa, ez? Batez ere esango dugu, inkluso egin barko bagenu jerarkia bat, bateratzen zezigula Oteiza, Txillida, Basterretxearen, Zumetaren izenak. Parte oso aktibo izan zutelako garaiko mugimendu sozial batzuetan, ez? Ekologismoan, baita ere alderdi politikoetan, euskara eta ikastolen mugimenduetan. Orduan, guzti hori esateko, balako parte hartze handi horrek are gehiago bultzatu zuela artista hauen izen ona, ez? Eta gizartean zeukaten paper ona. Baina aurrera joango baldin bagara, ez? Aurreko guztia izango zen 70, 80ko hamarkadetan,
pixka bat aurrerago joaten garenean, jada edenean, instituzionalizazio prozesu guzti hori ematen denean, eta inkluso badaudenean kultur politika pentsatu eta konprometituak, nolabait bueltan jasotzen dute artista horiek egin dute nolabaiteko lan publiko hori, ez? Ze guzti hau maila publikoan egiten da. Orduan, ikusiko duguna da, ez dela sorpresa adibidez, Basterretxearen izaro egotea legebiltzarreko espazioan, edo askotan ez, fijatu zaitezte hemendik aurrera adibidez, telebistan ikusten ditugunean politikariak eta ze artelan dauden atzean, ze segurenik behin eta berriro ateratzen dira izen berdinak, ez? Edo adibidez, Gernikako espazioan, horre badago alako hausnarketa bat, hau da, gure kaleetako paisaietan ze artelan daude eta nork erabaki du hori, ez? Zer datoz kontatzera? Hori bada ideia bat ikusten dut garrantzitsua, ez? Ze hor badago ere bai azkenean narrazio bat, badago zerbait esan nahi dena, eta beraz erabaki bat da, ez da zerbait naturala, ez da zerbait kasualitatezkoa. Eta pixka bat azkeneko diapositiba honekin, netorren esatera, pixka bat hortan jarraitzen dugula, ez? Narrazioa, esan dakoa, hasten da trantsizioan, edo finkatzen da trantsizioan, baina gaur egunera iristen zaigu oso modu esplizituan. Eta inkluso esan daiteke, trantsizioan alako kultur politika hauek, baldin bazuten alako intenzionalitate esango dugu identitateoa, zeukan puntu hori, ez? Nolabait euskal komunitatea eta euskal kulturaren inguruko hausnarketa bat egin nahi da. Gaur egun, adibidez ez, Donostian egonda, segur ere egiten zaizuela hurbilekoak irudi hauek, esan dezakegu badago dela beste fase batean, ez? Dela pixka bat, zehazki gainera Txillidaren kasuan, pixka bat ikono edo bihurtu dela, ez? Pixka bat turismoari begiratuta, industria kulturalei begiratuta, eta ia funtzionatzen dute ezain beste bakasunetan ze esan nahi duen, esmatzen nahi naiz, ez? Baina Basterretxearen usoak zer esan nahi duen artelan horrek, baino da gehiago ze irira lotzen dugun, edo ze ikonografia horrek bazken finean ze pixu daukan hiriaren markan, ez? Edo, azken finean ere ETB-ko egin zutenean alako irudi berri hau ere berdina da. Irakurri nuen, oinarrituta zegoela zera, euskal eskultoren estetika edo plastikan. Eta, komentatzeko nekan azkeneko alako aktore edo agentea izango zen erakusketak, ez? Segur ere obioa egingo zaizue, baina egia da zer garrantzitsua dela, ez dakit, historialari batek idazten duen liburua, azken finean oso jende gutxik irakurtzen du. Zenbat ale saltzen dira, proportzioan oso gutxi. Aldiz erakusketak oso bisitatuak dira, pertsona asko pasatzen dira bertatik, eta nahiz eta iruditzen zaigun askotan gauza besandakoa, ez? Neutralak direla edo naturalak edo, azkenean bada ere bai, mezu zehatz batzuk kontatzeko espazioak, pentsatzaren zehazki adibidez, erakusketa hau izango zen guztietatikan berriena, seguro ezagun egiten zaizuela, ez? Oteiza Txillidaren nolabeteko elkarrizketa, baina bazegon punto bat ere bai nolabaiteko lehia edo planteatzen zena, ez? Hau da, gure artean historiko bi figura nagusi edo protagonista hauen arteko baia norgehiauko joko hori. Orduan, esan dako, erakusketak izango zen, kontuan hartzeko beste espazio bat. Orduan, behin identifikatzen baldin badugu, Lindanokek esaten zuen bezala, zein den kanona, zeintzuk diren data zehatzak, zeintzuk diren protagonistak, ze mezu nahi dituzten legitimatu, eta nire planteamendu izango zen, ados, baina hori nola lotzen da genero markarekin, ez? Ikuspuntu feminista batetik zein abardura eta ze galdera gehiago, eta ze geruza gehiago planteatu ditzakegu. Orduan tira, planteatzen ditut elementu batzuk, izan zitezken beste batzuk, baina joango gara horietan pixka bat hausnartzen. Lehenengo izango zen euskal artistaren marka hori, ez? Azkenean euskal artista esaten dugunean, izan ziteken norbaitek ulertu zezaken dela lurraldeari lotzen zaion artista bat eta kito,
baina edo ea baden zeo zer gehiago. Bueno, orduan nire planteamendua izango zen dela zeo zer gehiago, eta orokorrean, eta hobeto esan da laburbilduz dela, gorputz bateri edo arte forma bateri lotzen den terminologia bat. Zehazki horretan adibidez, Oteizaren figurak pisu handia izango du, ez? Eta inkluso ikusten baldin badugu garaiko prensan eta baita ere katalogoetan eta folletoetan nola aurkezten den figura hau, emango dizkigu pista asko. Besteak beste erakusten zaigu dela artista bat eskuekin lan egiten duela, baina ia batez ere buruarekin, ez? Euskal artista izango da artista bat intelektuala, azkarra, pentsatzeko joera daukana. Ez dena impulsiboa inbeste, baizik eta gehiago, esandako, ez? Kontrolarekin egiten duela lan, arrazoiarekin. Nolabait baditugu bi alderdi horiek, ez? Arrazoiarekin, intelektualitatearekin lan egiten duen pertsona, baina aldi berean, ez? Baditugu bi alderdi horiek zehazki gainera eskulturari lotzen denean, badaukagu ere bai gorputzaren presentzia hori daukan halako ikonografia hau. Igual seguru entzun duzutela artista hauen kasuan askotan beraiek ez direla beraien piezen ekoizleak, edo ez beti. Aldiz, pentsatzen baldin badugu ze argazki motarekin lotu izan zen euskal artistaren figura, askotan ikusiko dugu errepertorio hau, ez? Gizon hauek beraien gorputzarekin, indarrarekin, nolabait material gogor horiek manipulatzen saiatzen. Nolabait indar fisiko izango da atributo bat importantea euskal artistaren tipifikazio hontan. Eta esandakoa, artearen historia ez da bakarrikan egiten plazetan, edo ez da bakarrikan egiten prensan agertzen den irudietan, liburuek ere bai ideia hori pixka bat erakusten digute. Adibidez, haien irakurtzen ari zareteia da, ez? Baina física y psicológicamente, Néstor Basterretxea ari da, es un magnífico e inconfundible exponente de su raza vasca, alto, corpulento y de una robustez aparentemente atlética, lo que normalmente se dice un mozo bien plantado. Eta jarraitzen du, ez? Bat esango du, hau da 75ko testu bat, zarkitua geratu da, eta kitxo. Ados, jakina. Baina nolabait nire ideia izango da, bertan, fijatu ez, 75ean, trantsizioan kontatzen ziren eta markatu nahi ziren ideia asko nolabait mantendu direla. Modu lausoago batean, modu segurenik neutralizatuago batean, baina jarraitzen dutela nahiko presente. Eta inkluso, gaur egungo eskulturgintzan ibiltzen diren artista euskaldun askoren irudigintza, lurraldeari lotzen zaienean, ere oraindikan badago herentzia hori. Beraiek plazara aurkezteko moduan, nola tratatzen zaien eta nola lotzen zaien bertako genealogiarekin, badago alako jarraipen bat. Horrek erakusten digu, euskal kanonaren baitan, euskal artistaren irudi honek oraindik baduela pisu nabaria. Beste elementu bat lotu dezakeguna genero markarekin. Eta agian hau baten bati agian arrotza egingo zaio. Esan ditugun artisten lana ezagutzen baduzu eta seguro baiet orokorrean abstrakzioa bada ezaugarri nabari bat. Orduan abstrakzioa nik planteatuko dut badagoela lotura bat edo kasu honetan maila esango dugu teoriko batean, baina lotu daitekela ere bai genero markarekin. Besteak beste, trantsiziotik aurrera, historialari askok esango dute euskal artistaren ezaugarri nabari bat da abstrakzioa. Euskal artistak badaukalako inklinazio natural bat abstrakzioarekiko eta ez hainbeste figurazioarekiko. Eta hori nolabait argudiatzeko, esplikazio desberdinak esango dut asmatuko dituzte. Baina sinisteko behintzat ideia hori badagoela, ez? Lotzen dela gure narrazioan abstrakzioa lurraldeko ezaugarri gisa. Besteak beste adibidez daukagu plazaloaren aipu hau. Mi explicación es la siguiente. El temperamento vasco ancestral, contrariamente al temperamento latino-mediterráneo, es, por decirlo así, receloso y casi alérgico a la imaginería táctil. Hay en las raíces de su cultura, ignoro si tiene algo que ver con la biología,
una prevención enorme contra la figuración plástica. Aipu hauek hartzen dut, batez ere, ikusteko pixkat ere zein den garaiontako tonoa, baina ere ikusteko nola hemen egiten duen alako konparaketa bat, ez? Ari da hitz egiten euskal artistaren joerari buruz, baina egiten du alako kontra edo nolabaiteko, ez? Diferentzia nabari bat esaten duenean el temperamento latino-mediterraneo. Hau da, beste bat erakusten digu Plaza Olak, eta ideia hori, ez, bata bestearen kontrako ideia hori, nabaria izango da abstrakzioaren esplikazio hontan. Besteak beste esan nahi nuena zen, horretarako ideia hau pixka bat hausnartzeko jo behar degula abstrakzioaren zera, ia abia puntuetara, ez? Eta besteak beste Kandinsky daukagu, Mondrian, Malevich, eta guzti horietan naizta bakoitzaren ibilbidea eta proposamena desberdina izan, badituzten lauko ezaugarri komun batzuk. Eta adibidez besteak beste izango da, artista guzti hauek beraien lan abstraktuaren inguruan idatzi zutela. Hau da, nolabait beraiek lan abstraktu egiten dute eta gero sentitzen dute alako beharra hori esplikatzeko, hori jendeari ulertarazteko, intelektualizatzeko nolabait eta aldi berean beraien proposamena legitimatzeko. Orduan, ikusiko duguna da hori nolabait lotura hori badagoela ere euskal testu inguruan. Eta galdera da, hau nola lotzen da genero markarekin. Gogoratu esan dako, ez, dikotomia hori, latino-mediterraneo versus euskalduna. Batira, nolabait, abstrakzioaren legitimazio hontan eta sozializazioan, orokorrean, esan dako abanguardien garaietatikan, ikusiko dugu beti ere joera zera, kontrako hau, dikotomia hau. Nola lotu eta esplikatzen dute euskal artistak beraien lan abstraktua? Esango dutena da dela zeozer, arrazoiari lotua, existentziari, ideiari, metafizikari, hutsa eta kontrolari. Horrela lotzen dute eta horrela esplikatuko dute beraien lana. Eta aldiz ulertu behar dugu, horren kontrako ispilua edo izango dela, gorputza, pasioa, materia, emozioak, lurra. Horrelako nolabait iruditeria hontan gaude, ez? Esan dako, esplikazio teoriko bada, baina oinarrian dago, modu horretan legitimatzen delako abstrakzioa. Orduan, hau lotzen baldin badugu generoarekin, pixka bat lotura hori badaukagu, ez? Maskulinitatearen eremua badakigunan dagoen, eta aldiz feminitatearena ere ze beste esperruan dagoen. Eta hau ikusteko esan dakoa, ez dela zer asmatzen dudana, baizik eta zantzu horiek inkluso ikusi dezakegula artisten esplikazioetan, ekartzen dizuet Oteizaren aipu batzuk. Adibidez esango digu, en el estilo vasco, el aparente desorden exterior, desordena da ordenaren kontrakoa, badakagu dikotomia hori. Exterior natural se ha transformado en el orden de su intimidad creadora existencial, edo beste hau, ez? Ya hemos explicado que el vasco desde el cromlech tiene una sensibilidad receptiva, que no llena los espacios vacíos, que no es decorador. Ez dekoratiboa da zeozer gehigarria, zeozer hori ez, neurritik kanpo dagoena, gehitzen dituena gauzak nahiz eta beharrezkoa ez izan. Orduan hori ez da euskalduna, ulertzen da, ezta. Edo hau ja da oso esplizitua, ez, dioenean, nada de formas afeminadas, académicas e iguales. Orduan, igual modu horretan argudiatu dezakegu abstrakzioa lotu izan euskal artearekin, termino, genero, sexu, terminoetan ere badagoela zeozer esateko. Beste elementu bat, jada pixka bat atera dena ez, baina izango da eskulturarena. Azkenean hemen jada izango da zeozer gainera bistakoagoa, ez? Eskultura tradizionalki esan dugun bezala, badakalatura hori gorputzaren presentziarekin, bai? Eta gorputzaren presentzia lotzen dugu indarrarekin. Eta indarraren eremua badakigu historikoki ze gorputzei lotu zaien. Orduan tira, nolabait hemen ere hausnartu genezake gehiago eta ikusi adibidez artearen historian uste askoetan zehar adibidez formakuntza akademikoan emakumeek inkluso ez duten espaziorik eskultura lan egiteko, besteak beste biluziaren
ikerketa zela eta, baina baita ere eskultura orokorrean lotu izan delako horrekin, ez? Handi tamaina edo eskala handiarekin. Zeozer nolabait gauza txiki bat egin beharrean gauza importante edo tamaina handiko zeozer egitearekin. Beraz, hor ere badukagu alako arrakala handi bat, eta gogoratu hasieran esan duguna. Nola teknika batzuk ulertu diren, gauza maila altuko teknikaen antzera, kasu horretan eskultura edo izan daiteke ere arkitektura, adibidez. Eta nola adibidez, ekartzen nuen josketa eta tekstilari lotutako teknika guzti horiek nola izan diren teknika feminizatuak eta beraz ere artearen historian bigarren maila batean kokatuak. Eta are gehiago, ez? Ze adibidez, euskal eskultur gintzan nolabait beti ere esplikatu izan da ere materialen aukeraketan burdina, harria, aritza, aukeraketa hori ere ez dela kasualitatezkoa, ez? Lotura badaukala lurraldeko kulturarekin, lurraldeko tradizioarekin, eta jakina, hemen planteatzen zaiguna da, ze tradizioarekin, ez? Edo ze beste tradizio ez diren antzematen propioa den modura. Eta hemen, besterik gabe, politeru ditzen zaidalako, agian ezagutuko duzute Amalur filma, hau da, Basterretxea eta Larrukertek 1978an egiten duten filma. Eta polita da, ze, azkenean planteatzen dituen ideia hauek da pixkat ikusteare mugimenduan, ez? Eta beraiek egiten dutenean alako planteamendu, zine planteamendu hau euskal tradizioaren inguruan, eta beti ere joko dute, ikusten dugu azken finean, gizontasunari lotu zaien ere muei. Erakutsi digute azkenean hau bakarrik dela euskal kultura edo hau bakarrik dela euskal tradizioak. YouTubeen dago ikusten dezuten bezala. Eta, jarraitzen dugu. Beste aipu bat, ez? Baina pixka bat errepikatzeko esaten genuena. Los artistas vascos son hombres de oficio, hombres de herramientas, inmediatos herederos de los herredores, fundidores, carpinteros, tallistas y canteros de nuestra larga tradición vasca. Alegia, tradizio horretan kokatzen direlako baloratzen dira artista hauek. Eta azken finean ideia izango da nolabait ulertzea, irizpideak bertan direnez hain handozentrikoak beste inor ezin dela sartu. Eta tira, pixkat, elementu hauek zenbatzerakoan komentatu dezakegun azkena izango da, ulertzen dela euskal artea, ia izatez, edo batzuk esango dute biologikoki, ere badela arte konprometitua, sozialki konprometitua den arte bat dela, eta hemen ekartzen dizuet Ana Maria Guasken testutxoa, Por lo que respecta al artista vasco, podría hablarse de un individuo que consciente y conscientemente se sitúa en relación con su entorno, sea bajo el punto de vista político, social, geográficamente o simplemente ético. Berriro ere, izango da irizpide bat, nolabait, elementu bat markatzeko gure tradizio artistikoa, eta hemen planteatu dezakeguna da, politikoa zer eremurari ere lotu izan den, ez? Tradizionalki azkenean ulertu da espazio publikoa dela politikotasuna edo elementu politikoak mahai gainean jartzeko lekua eta aldiz pribatua pixka bat geratu zaigu hor ahaztuta, ez? Besterik gabe ikusteko narrazioa modu horretan esplikatzen dela. Beraz, esandakoa, ez? Euskararen mugimendua edo bestelako gertaera politikoak, frankismoaren kontrako borrako guztia ulertu da dela politikoa eta horregatik baloratu du gure artearen historiak, eta aldiz, eremu pribatuari lotu zaizkion beste artelanak ez dira modu horretan ulertu, ez da? Orduan dira guztia, nolabait orain bigarren partetxo hau edo hasteko, alegia, esaten genuen lindanokirikekin, esaten zen berak, ez? Goazen narrazioa ikustera, identifikatzera, kanonaren izaera partzial hori bistako egitera, ondoren
zeozer berria proposatzeko, ez? Orduan goazen galdera berriak planteatzera eta beraz memoria esango dugu inklusiboago bat edo ireki edo justuago bat edo eraikitzera. Orduan besterik gabe partetxo honetan eta ematen digunerako aipatuko ditugu pare bat artista ikusteko bestelako artearen historia, bestelako euskal artearen historia eraiki dezakegun. Beti ere gogoratu, ez? Kronologia horretan, 50-60. Eta besteak bestek aipatu dezakegu Maria Paz Jimenezen kasua, ez dakit ezagutzen duzuen ala ez. Bueno, ondo, esan dizuta leheno ez, promozio egitera netorrela. Otsaian bere erakusketa bat irekiko dugu, kursalen, Kutxa Fundazioaren espazioan, nolabait bada izango da nolabait erakusketa garrantzitsu bat, obra inedito asko edo izango ditugulako bertan, eta bueno, animatzen zaituztet biziki jutera artista bikaina delako, ez? Besteak beste, hemen kokatzen dut Maria Paz hausnarketa honetan, ez? Politikoa den ze beste arte daukagu. Hau da, Maria Pazek egiten dituen pare bat pieza, ikusten duzuten bezala 57an, garai horretan bera erbestetikan etorri berri da, Argentinatikan, eta hasieran egiten ditu harrelako pinturatxoak, pixka bat esango dugu naifak, ez? Berak monigote edo mutxatxas deitzen ziren emakume hauei, bere erentzia surrealismoarekin lotzen da, ez? Bera ikusten duzuten bezala ere bere burua sartzen du espazio hauetan, onirikoak, batzutan ere ez dakizu den alaiak edo pixka bat tensionatzen zaituztenak. Baina kasu honetan animatzen dizuet pentsatzera, gorputz hauek nola badukaten azal zuria, ez? Hau diot, ze batez ere, ikusten duzuten bezala 50ko hamarkada bukaeratik aurrera, bere mutxatxas edo monigoteak hasiko dira izaten larru ilunagoa. Eta aurpegian ere aldaketa daude, ez? Sudura xapalagoa daukate, hau dira horietako batzuk. Eta, bueno, hau nolabait planteatzeko, Maria Paz Jimenez artista bikaina izateaz gain, bera hijitua zen. Eta hau nolabait, garrantzitsua da. Ze modu horretan ikusten baldin baditugu, garai horretan egiten dituen artelanak, alegia, modu konstiente batean bere emakumetxo hauek larru azala kolorezkoa daukatenean, ikusten duguna da, Jimenez bazegoela ere bai nolabait, hijito kulturaren bestelako ikonografia bat sortzen, ez? Tono naif horrekin, tono esango dugu alai edo amigable horrekin, baina nolabait kontuan hartuta ze garaitan gauden, ez? Dela frankismo garaiean, Frankoren politikak badakigu egin zutela alako promozio edo instrumentalizazioa flamenko eta ejituaren ikonografia eta munduarena, baina nolabait Jimenezen emakumetxoak esan dezakegu beste ikonografia bat edo planteatzen dutela, ez? Ez da fen fatalarena, adibidez, Maria de la O edo Carmenen figurarekin lotu izan den hori, ez da ere bere ejituak ez datoz irudikatzera mundu marginatu eta bestetasun hori, baizik eta beste zeo zer erakusten digute Maria Pazen emakumetxoak, ez? Eta orduan gogoratu esandakoa, ez alda hau ere bai politikoa, ez? Ez alde zakegu genealogia, beste genealogia horretan sartu. Orduan, esandakoa, hau lehenengo promozioa. Eta, pixka baldu ezatzeko eta pare bat beste artista ere komentatzeko, ezagutzeko, ez? Askotan ez dira ezagunak. Eta hor ere bada puntu garrantzitsua, ez? Emakume hauek erabat ahaztuak izan dira, gehiengoen lanak beraien familiak dazkate, esan nahi dut ez da gorlako babes instituzional bat, beraz, benetan bada historia ahaztu bat, ez? Begoña Izquierdoren kasua, bere lanak erakutsiko dizkizuedanak dira 50ko hamarkadakoak, bera bilbotarra zen, garai batean Madrilera jungo zen, eta bere garaiontako lanetan etengabean ikusiko duguna da amatasunaren gaia badagoela oso presente. Dira amatasun batzuk pixkat ambiguoak, gogoratu ere baizte garaitan gauden, ez, frankismoan, eta nola azkenean emakumeen papera ere gizartean bagadakigu zein zen, ze pisu izan zuen nazionalkatolizismoak eta guzti hori, baina bere ama hauek esandakoa, ez, daude tono ambigu hortan, batzutan ez dakigu guztiz triste dauden, kasu honetan begiratu nola sabelean loreak edo argia pizterakoan,
nola ere bai baden bere haurdunaldia igual esperantza iturri bat, kanpoan daukan nolabaiteko hiri monstruoso horren aldean. Eta modu horretan, gainera jakinda Begoña Izquierdo izan zen ama soltera bat Madrilen garai hontan, orduan bere lanak ere badauka irakurketa autobiografiko hori, planteamendua izango zen berdina, ez alda politikoa ere bai, garai hortako emakume bat bere esperientzia hortaz hitz egitea, garaiko mezu politikoen oso bestelakoa den momentu hontan. Matasuna lotzen da ere bai bakardadearekin, agoniarekin, zentzu batean, beste ereduren bat. Edo beste kasu bat, Socorro Oiartzun, bera artista donostiarra izan zen, eta gixantako artelanak aurkezten zituen garailean bertako erakusketa lehiaketetara. Donostian osokoak ziren adibidez Gabonetako lehiaketak, eta horrelakoetan aritu zen, eta oso tono akademikoa duten lanak aurkezten zituen, ikusten duzuten bezala, ze hori ere bada zerbait planteatzekoa, garai horretako emakume artistak, oso nabarmena bera prentsa nola aurkezten denez, modu honetan ulertzen ziren emakumeak lehenengo emakume lanak egin behar zituztenak, familia zaindu, etxea kudeatu eta guzti hori, eta gero marraztu, pintatu, baina beti ere modu isialdiarekin lotuta, ez modu profesional batean. Hemen oso agerikoa den bezala. Orduan, gaiak ere bai badaukate lotura horrekin. Orokorrean ulertzen zen, garai hortako emakume artistek landu behar zituztela edo erretratuak, edo lore estenak, paisaiak, gauza ez politikoa, gauza ez komplikatuak eta esango dugu atseginak ikusten, komodoak. Eta interesgarria da nola Socorro Oiartzunek modu hortako lanak egiten dituen bitartean, maila publikoan, bestelako lan batzuk ere egin zituela 60ko hamarkadan. Hauek etxean egingo ditu, hau da ez dauka izaera publiko bat, baina hor orduan planteatzen zaigu hasieran esandakoa, nola politikoaz ari garenean gure herentzia beti izan da lotzea maila publikoan ze gertatu den. Eta azkenean pribatuan gertatu den hori nolabait ez balego bezala gure memorian. Hauek dira garai horretan egiten dituen lan batzuk, ikusten duzuten bezala erabat teknika desberdinarekin, badakate tono dramatiko hori, eta hemen ere bai badagoelako genero ikuspuntotikan zeo zer esateko, ez? Berak lotzen du nolabait ere emakume esperientziarekin, eta guztietan badaude alako emozio presente horiek, ez? Minarena, agoniarena, eta hori biztako egitea, hori artearen bidez transmititzea, ere izan daiteke zeo zer esan bezala politikoa. Beste kasu maite bat, hau Carmen Mauraren lan bat da. Carmen Maura izango da Madrildarra izatez, baina bere senarra Hondarribikoa izanik, Hondarribira leku aldatu zen oso gazterik eta bertan bizitu zen ordutik aurrera. Eta hau da, 72an egiten duen artelan bat, emakume pintorearen lanbidea, gaztereaz da ofizio de pintora, eta ikusten duzuten bezala gutxi dago esplikatzeko, ez? Tono ironiko horrekin planteatzen du bere benetako lana margolari den heinean, benetan eguneko bizitza lotuagoa dagoela, etxe bizitzan ematen diren zaintza eta kudeaketa lanekin, ez da? Hemen interesgarria bada beste matiz bat, dela lan hau bai egin zuen pentsatuta aurkezteko garai horretan hasi zen Pintoras de Gipuzkoa lehiaketan. Eta gaina saritua izan zen, horregatik handago gaur egun Kutxa Fundazioko bilduman. Hau da, bere nahi bat ere erakusten digu keinu horrek, ez? Lan hau egiten du aurkezteko espazio oso konkretu batean, dela publiko femeninoa zegoen espazio batean. Pentsatzen ari da norden bere ikuslea. Orduan, joko horretan ere bai ikusi dezakegu hau ez dela zer partziala, baizik eta mezu politikotxo bat ere kontatu nahi digula. Edo beste den bat, hau ere bai esandako lehiaketan aurkeztua. Eta, ingo dudana da, paso. Beste kaso interesgarri bat, ez? Maria da Penarena, baina ez dela
gehiagitxe izango da, eta hola bukatuko dugu ia. Blokeatu da. Azkarrekin pasa dut. Hemen. Beste pare bat kasu eta nekin bukatzen dugu. Ikusteko, azkenean kronologia markatua daukagunez, 50etik 70ra, justo muga horretan, 70ko bueltan ere ikusiko ditugu lehenengo lan esan dezakegu feministak, kontzientzia politiko feminista batetik egindako lanak. Naiz eta igual, kasu honetan zehazki bai, baina beste kasu batzuko ikusten baldin baditugu, agian artista horiek beraien buruak ez zuten feminista bezala hartuko, baina gaur egungo ikuspuntutik bai esan dezakegu hor badagoela hausnarketa kritiko bat zentzu horretan. Adibidez, Marabilla Salkaidek berak tapiz hau aurkeztu zuen, garaiko erakusketa batean, ez dakigun orden Marabilla Salkaide, ez dakigu ezer bere lan hontaz, baina erakusten digu 72an egintzen alako erakusketa ireki batean, egon zela adibidez, estatu batuetatik etortzen zen ikonografia vaginalaren asunto guzti hori jada Euskal Herrian, eta ez bestelako teknika batekin, baizik eta tapizarekin. Alegia egiten alako ideia hori feminizatu izan den teknika bat proklamatzen, ez da. Edo Marisa Gonzaleren zen kasua dela kontrakoa, bera euskalduna da, baina garai horretan ikasle bezala dago estatu batuetan. Beraz, badira nolabait alako zubiak eraikitzen ari den garaian, kanpotikan etortzen diren ideia politikoak, baina baita ere teknika eta prozeso berriak hasten direnak ere bai sartzen euskal artisten lanetan. Eta hortan ere bai ezinbestean komentatu behar dugu Ester Ferreren lana, seguro denak ezagutzen dezutena, eta gure genealogia berri edo alternatibo hontan ere ezinbesteko pisua izango duen artista. Ideia eta esandakoa prozeso eta teknika berriak hasten delako sartzen, erabat ineditoa zen testu inguru batean. Orduan, dakasentxazio pixkat, hola gaunezela oso azkarritz egiten, baina gauza asko nituen nola partekatzeko, eta honekin bukatzen dut. Besterik gabe, ideia batzuk horrela berria baino gehiago, koherenteak edo iruditu bazaizuk zuen, ni horrekin konten, eta ematen dugu hori esan dakoa, natorrela promozio egitera, baina kontenago dela lehenengo aldia justo liburua publikatu dut, oraindik ez dut jaso, baina besterik gabe komentatzeko urte askoren ondoren lortu dela publikatzen lantxoa, orduan besterik gabe jakiteko. Eta eskerrik asko benetan etortzeagatik. Zaki galderari daukazuten aprobetxatu. Ez dira bera bezalako pertsona asko pasatzen hemendik. Norbaitek baldin badauka galderaren bat, mesedez, altxatu eskua eta hurbilduko dizuegu mikrofonoa. Eta mesedez, itxoin mikrofona heldu arte, bideora igo behar da audioa. Eta egiten baduzue, hitz egiten baduzue mikrofona heldu aurretik, ez da entzuten. Norbaitek galdetu nahi duzio zer, bestela hausartuko naiz ni. Ez, bakarrik hausnarketa bat egin nahi dut, lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik, oso polita iruditu zait, oso ederra, oso hausnarketa sakona, eta egia esan behar dizut, ez nuen ezagutzen gaia, maskulinoa, izatea solidoa, indartsua ezak zer, eta femeninoa, hori, jostea, ez da, tablako gauzak, hori bai interesgarria dela, ze gure iragan ezain urruti batekin lotzen du. Bakarrik esperientzia pertsonal bat bezala, nire berramona zan jostuna. Eta nire amonak ikasizun josten. Baina goratzen dut, nire esan, inoiz ez nun baloratu, errealitatean zer dan hori. Eta baloratzen hasi nintzen, behin hasi nintzala josten. Eta hor bai, egia esan behar dizut, konturatu nintzala zuk lan egiten ari zaren horretan, hau da, jartzen duzu argia gauza baten, nun ez dagoen izta atentziorik, hau da, gauza bat ilunean geratu da, nola asturik, ahantzirik, ez da? Baina, errealitatean, mundu hori presente egon da, 20. mendean, 21. mendean, garrantzitsua da oraindik, eta pena ematen du, baina da, gure gizartearen parte oso handi bat. Bizi izan dela nola ilunpean. Eta egia esan beritzut, eskertzen dizut, porque goratu jazu pixkat nire amonari, eta ze zaila eta ze balore handia dakan jostearena.
Bakit ez daukala zer ikusirik artearekin zehazki, baino erabat. niretako sentimendu berezi badaka horrek. Bai, erabat, bai. Egia da, gure kulturaren super parte elementu garrantzitsua da, ez, denona, eta erakutsi zaigu, ia hori ez baloratzera, ni lehenengoa, nire amak ere jostu nahi dira, eta ez pentsa. Bai. Eta oso kuriosoa da izan duzuna, hori gizonak nola bilatzen dituzten elementu batzuk, eta egia da, gizonok esango nuke, ni gizona izan da esango nuke, ez zer artistikoa bibatuko bagenu, bihatzen ditugu elementu maskulinoak, ez dakit nola esan. Ez direnak maskulinoak per se, ez dira genero asunto bat, baizik eta esaten duzun bezala, dira tradizio batek sortu dituen. Hori da, erakutsi digute izatera neutralak, Bai, izateko zera bat, bai hori da. Bai, handitasuna, material... Indartsua, ez da. Inkluso ez, esaten duten material nobleak. Material nobleak dira badakigu zeintzu diren. Eta aldiz ahulak. Bai, holako matiz ez beteta dago azkenean gure historia. Ez da berria. Bai. Dena den kuriosoena da, gauzarik malguenak direla indartsuenak. Hori ere, egia da. Erabat. Bueno, inork ez baldin badaka galderarik, eskertuko diogu Aneri, eta txalo bero bat berriz ere. Bai. Eta eskerrik asko, ondo izan. Eta urte berri on. Hori da.